Kaixo nere super txiki eta super familiak. Muga jartzerakoan, muga bezain garrantzitsua erabiltzen dugun hizkuntza da. Orain, 5 ezaugarri kontatuko izkizuet muga bat eraginkorra izan dadin. Bale? Lehenengoa, motza eta zehatza. Esan dezakegu, ez da jotzen zure haserrea hitzez azaldu dezakezu. Bale? Bigarrena, beti positiboan. Esan beharrean, ezkorrika egin, esan supermerkatu barruan poliki ibiliko gara. Hirugarrena, iraunkorra izan behar du. Muga bat jartzen badugu, batzutan usten duguna eta bestetan ez du ziurtasuna ematen eta konfusio eragin dezake. Laugarrena, nere barrutik ateratakoa. Adibidez, nik ezin dut utzi honela karraixe egiten. Lasaitasuna behar dut hitz egiteko. Eta 5. beti modu ahaldundutik egin da, bai? Aukera eman mugen barruan, hau da, esan dezakezu, jazteko garaia da. Zen nahi dezu jarri lehenengo kamiseta edo galtza, horrela ez du dena autoritate osoarekin bizitzen. Ados? Bueno, espero dut lagundu izana, edozein gauza hemen nago.